Ba, egia esan, bai, ba, kriston poza, osea, egia esan ikustea Hibaika hor mantendu dela urte guzti horietan, ba, esan nahi du jende asko lana ondo egin duela, eta ba, niretzat ba, kriston poza. Arraunak eman dit bizimodu bat, lagunak, ez dakit momentu polit asko, nere burua ezagutzeko tresna bat, hazteko, ez dakit, bizitzari begira ere ez, ba nola aurre egin gauzei edo, ez dakit, borrokarako grin hori ere nik uste dut lortzen dela, eta talde lana, eta ez dakit, gauza asko. Ba, gauza askotan, osea, eske hasteko hori 2008an uste dut izan zala lehenengo kontxa emakumezkoena, ni arraunean hasi nintzenean ez nun imaginatu ere egiten emakumezkoak, kontxan egon zitezkenik, traineruan egon gintezkenik. Gaur egungo gazteak ja arraunean hasten dira horretan pentsatuz. Asko aldatu da, 2018an uste dut berdindu zirela kontxako sariak gizonezkoen sarietara. Ba, beti hori, desberdintasun asko, osea, diru edo baldintza aldetik, prestigio aldetik. Hombre, eske kriston aldaketa eman da, eta bai, hasierako urtetatik hori, jo, ba, guk batelak egiten genituen eta batelak bale guztientzat bezala, baino traineriak hasi zianean emakumezkoak egiten, ziren Euskadiko txapelketak ospatzen ziren eta ez ziren ezta medaiarik egiten emakumezkoentzat. Ez dut inoiz pentsatu hori edo erreferente naizenik, osea, ni etortzen naiz gustatzen zaiten zerbait egitea, gustatzen zaitelako eta horrela bizitu dut beti. 2017an Euskadiko txapelketa irabazi genunean, traineruena, eta, harrera udaletxean eta justo Oreretako jaia zian, eta momentu hori oso, bueno, eske asko ditut, egia esan, bai. Ze kontxa irabazteko ginenean da irabazi ez genunean ere eta udaletxea ireki ziguten eta hor ere ba, kriston momentu emotiboak, izan zian, oso politak. Ez dakit, bateletan ere Espainiako txapelketa irabazi genunean, bai, bueno, momentu polita asko. Bai, arantzatxoa hor dago, denborarekin ikasten duzu baloratzen, ez, lortu duzun guztia eta pozik egoten lortu duzun guztiarekin eta ikusten, bueno, ba, ez dugu lortu irabaztea, baino, jo, ba, kirolari mailan hortxe maila horretan ginen eta kristona da, baina arantza beti gelditzen da.